Eta, bueno, pixket eskutitz batzutan, topan itun eskutitz horietan oinarritzea, ez? Nola histori bat deskubriu nun, behak hil ondoren pixket jasotzen hasi ginenien, eskutitz batzuk azaldu ziren, eta eskutitz horietan, atea zan, beha gaztiek zinien, nola maite mindu ziren, da nola nileka oztopo, eta zailtasun da herriko jendik kontra, eta, pixket horre famili kontra eta ikusituzten, eta, horren histori hori hartute, gero indeduna da, garai hartako beste mila histori investiga dikeu eta jaso dikeu, eta hori lapiku hortan sartute atea dan histori zabal bada, ez? Ezkenin da oinarri bat badauken ere etxetik atatzena, baina gezur pilo bat daude, beste etxeko histori pilo bat azkenien daude. Eta pixkat erakusteuna da, 1956-en gerri etorri aurretikan zauden harremanak bat izbat, ez? Nolako zin gazte haiek, nola zan askoiki garai hartan, ze harreman klase zauden, ze famili klase, eta emakumin egoeri bat izbat, emakumie gizartian nola ikuste zen, ez? Ze egin behar eta ze oztopo zeuzken.